Azteiraren 14a da gaur, Frantziaren beste egun nazionala, eta beste urte batez Aintzinako gazteok guk Euskal Herria kanpainaren bukaera ospatu du gaur, bai itxasun atxalde honetako ekitaldiaren bidez eta bai goizean egindako hainbat ekimenen bidez. Batetik gaur aldarrikatu nahi genuen hau ez dela Frantzia, hau Euskal Herria dela, baina horretaz harago Frantziaren menderakuntza sistema salatu eta Euskal Gazteiaren proiektua zein den aldarrikatu nahi genuen. Euskal Herrian lan bizi eta ikasi leroarekin burutu dugu kanpaina aurten. Ikusten dugulako gazteok geroz eta ziltasun damarigiagoak ditugula gure bizi proiektua hemen duintasune zera ikitzeko, bai etxe bizitzaren ikuspegitik, bai lanaren ikuspegitik, gure bizitza prekarietateak zeharkatzen du azkenean. Eta honen aurrean gaur aldarrikatu nahi izan dugu lurralde honi begirako politikak behar direla, Paue, Bordele edo Parisen erabakiak hartu ordez hemen hartu behar ditugula erabakiak. Ze Frantzian hartzen diren erabakiek kasurik gehienetan talka egiten dute Euskal Jendartearen gehiengo baten nahiarekin, eta gazteok alde horretatik engaiamendu bat hartzen dugu, gazte mugimenduak sustatu, gazte antolakundearen bidez protestetan eragin eta kontrabotereak eraikitzen segitzeko.